Kaixo, asteko adierazle ekonomiko garrantzitsuenekin goaz, hau da, aste ekonomia. Pandemiak eragindako izerdiotzen ondoren, susperraldia nabaria da. Horixe erakusten du 100 adierazle baino gehiago oinarri hartuta egindako euskal ekonomiaren termometroak. Lan merkatuaren martxa ona da, hazkunde sendo horren gakoetako bat. Orain, txikizkako merkataritzari erreparatzen diogu. Salmentek gora egin zuten 2021 batean. Xehetasun gisa, elikadura jaitsi egin zen, eta etxeko ekipamendua berriz asko igo. Urdaiaren kuota konpondu ondoren, lerro zuriko produktuetan jarri dugu arreta gehien. Azkenik, industria produkzioaren indizeari erreparatzen diogu. Urte arteko 6% hazkundea izan baitzuen abenduan Euskadin. Hobekuntza bat, bai, beti ongietorria, baina oraindik 2019an lortutako balioaren itzalean. Hurrengora arte.